Argiaren podcastak. Menda bikoitza, Garbine Larrearen podcasta. Sendabelarrei buruzko bitxikeriak, erabilera praktikoak eta belarren munduan aritua eta aditua den jendeari elkarrizketak. Bi astelenean behin argia.eu zen. Don't know much about history. Don't know much biology. Don't know much Hau, oroimen histerikoa da. Historia diren istorioek txoratzen gaituztenon podcasta. But I do know that I love you. And I know that if you love me too, what a wonderful world this would be. Don't know much about geography. Bonen dien agoreta, bonen nokti ze punto. Aiztue, zer dute komunian ondoko hauek? Munduko beste puntuara oporretara joan eta ikuste duzun lehen pertsona zure herrikoa izatea? Atletik Europara joateko puntu gutxiren bueltan gehatzea? Seat 600a? Eta Europan egindako bomba kume palestinarren, beraz terroristen, buru gainean erortzea. Nik ez dakit. Bai, hoi denak klasiko dira. Urtea pasa hala, bere horretan mantentzen direna, edo gaurko euskuntzan esan da, mitiko txabal. Vale. Bai? Bai. Ze klasikoa dira beraz, baina klasikoetan klasikoena, zer da ba? Musika klasikoa, ze hortaz oso kerez banaiz, zitzen behar dugula gaur, ez? Bai, hori da. Eta zehazki musika klasikoko egile edo izen ezagunen nari buruz, ez? Zin esango zenuke dela. Pues klasikoetan klasikoena, bakarra, Mozart. gure Mozart. Bai. Orduan, Mozarti buruz hitz egiteko, lehenengo gauza, biografia laburtxo bat egingo dugu, ez? Bai, Eta ja mesedez. abiatuko naiz. Orduan, badakiguzu, podcast honetan inizialak asko gustatzen zaizkigula, eta orduan inizialekin hasiko naiz. M.A.Mozart. Ez da gure koizlea. M.A.Mozart, Salzburgon, Austrian, jaio zen 1750ko uztailaren 30ean. Eta dagoeneko musikazalaren batek pentsa dezake ja hainbat akats daudela lehen esaldi horretan. Mozart berez, 5 urte geroago jaio zelako, 4 urte terdi geroago, 1756ko urtarrilaren 27an, eta inizialari buelta eman diogulako. Haren inizialak ez ziren M.A. baizik eta V.A. Ja, akatzen bat egongo zan, registroan. Ez, egun hartan jaio zena Maria Anna Mozart izan zen. The Real Mozart. Nanner, lezizenez ere deitua, eta Wolfgang Amadeusen arreba zarrena. Ara. Bai. Zehazki lau izen jarri zizkioten, Maria Anna Walburga Ignatia Mozart zen bere izen osoa. Hola, pal. Bai. Anaiari ere lau jarri zizkioten, Bai. Bai. Johannes Chrysostomus Wolfgangus Theophilus Mozart. Amak nola etzen zion. Ez dakit, kontua da, ez dezu ezer faltan botatzen hor? Amadeus? Nun dago Amadeus? Er war Superstar, er war populär, er war so exaltiert, Kasa hatte Flair, er war ein Virtuose, war ein Rockidol und alles rief, wer kann mit Rock me Amadeus, du bitte. Amadeus kanta puzka honetan dago, baina non dago Amadeus? Amadeus eta Teofilos sinonimoa dira berez. Ara. Teofilos grekeraz eta Amadeus latinez, biek gauza bera esan nahi dute, eta zehazki esan nahi du, jainkoak maitatua. Apal, hoxe, apaltasunez. Hori da, bai. Egia esan, Anaia Arrebek nahiko haurtzaro antzekoa izan zuten, alde handirik ez zegoen, ez? Bien artean haurtzaroari dagokionez, Wolfgang Amadeus eta Mariana Mozart biak izan ziren haur prodigioak. Aita Leopoldek bien doaiei alik eta etekinik handiena atera zien, eta hortarako garaiko hiri garrantzitsuenetan erakustaldiak antolatu zituen.
Txikitatik biek benetan trebezia izan zuten klabea, klavikordioa eta pianoa jotzen, konposatzen ere, gainera Mariana oso ona omen zen kantuan, eta arrebazarrena izanik, anaiaren irakasle ere izan zen neurri batean. Orduan zer gertatzen da hor? Zergatik ez dugu zautzen? Garai hartan ondo ikusia zegoen aurrak, eta beraz neskato batek bere talentua ustiatzea. Hobeto esan da, gurasoek aurraren talentua ustiatzea, baino emakumeena ez. Hortxe dago koska ez? Neskato bai, emakumeez. Hori gertatu zen, Nerlek 18 urte betetzen zituela, 1779an, ezkontzeko adinera iritsi zen beraz, eta aitak alabaren jardun publikoa, eten zuen, bapatean, eta hurrengo urtean Italiara joan zirenean, Italian tour. Bai. Wolfgang bakarrik eraman zuen, semea bakarrik. Bueno, beste klasiko bat, ez? Aita semeak taberna daude, ama alabak, ja... Ezkontza preparatzen. Kontua da, arrebak konposatutako lanik ez dela gorde. Martin Jarvis, ikerlari australiar bat da, eta berak esaten du, Mozartarrek pianoan praktikatzeko kuaderno bat erabiltzen zuten, ez? Eta komposizio batzuk agian bereak direla, ez? Baina azkenean frogarik ezean, anaiaren hitzak dira testigantza bakarra arrebak konposatzen zuela. Eta orduan hori, Wolfgang Amadeusek gutunetan zioen arrebaren lanak oso ederrak zirela, eta gainera eskatzen zion konposatzen jarraitzu zezan. Jarraitu alduen. Ez, eta ala ere, bazeukan bintzat talentua eta ez, aukera ez, baina talentua bai hori egiteko. Musika ekoizle batek, Maynard Solomon izenekoak, idatzi zuen, Mariana jotzen ikusteak inspiratu zuen Mozart musika ikastera. 3 urte zituela, barkatu. Arreba bezalakoa izan nahi zuen. Eta gerora Mozartek bere konposizioak bidaliko zizkion arrebari, zuzendu eta kritikatu zitzan, ikus ezagun pixka zen maila zeukan, ez? Baina oso okupatuta zegoen senarraren galtzontzia garbitzen. Segurazki, bai. Kontua da, Mariana Mozarten talentua alferri galdu izana ezin zaiola bakarrik aitari, ez, leporatu edo bere kapritxoari egotzi. Azkenean garai hortako eta beste garai askotako, zoritxarrez, aurriritziek eragin zuten, ez? Eragin handia izan zuten. Hortan, eta horregatik zoritxarrez, Mozart anaia arrebena ez da kasu bakarra, hor daukagu beste kasu ezagun bat, Chopin anaia arrebeekin gertatu zena, antzekoa izan zela, ze Frederik Chopinek idatzitako gutun bati esker dakigu Ludwika, bere arrebak, mazurek perfektua konposatu zuela, mazurek edo mazurka. Poloniar tradizioko musika eta dantza pieza bat. Hala, beste kasu bat bak, esara zaharrak zer duen, emakume handi baten aurrean beti dagoela bere ikusten usten ez duen gizon potolo bat. Bai. Chopin. Eta gurean ez daukagu, badaukagu ere beste adibideen bat, Xenpelar, bertsolaria, ez, Francisco Petriaren etzen bat ere potoloa, bentsat iritsi dezkigun, ez, irudietan oinarrituta. Baina, antzera gertatu zen, eta gaina bikoiztuta, ze beraz gain, bere arreba Maria Luisa, eta bereziki bere iloba, ez, Maria Luisaren alaba, Josep Antoni Aranberri, oso trebeak ziren bertsotan. Baina azkenean, bi emakume horien doainak geratu dira Xenpelar gizonezkoaren itzaletan. Bai. Eta, esan dugu, Mariana Mozarten lanik ez zaigula iritsi, eta beraz ezin dugu hemen, ez, bere lanik entzun. Baina Josep Antoni Aranberriren bertso batzuk badauzkagu. Nire izen horrekin nola zen artista izango. Hori da, bai. Josep Antoni. Osea, txikitatia ahaldunduta jaioko zen. Segurazki. Kontua da, egun batez, Ibaizabala dizkariak antolatu zuen bertso paper lehiaketa bat, eta Enrique Lizetxea bertsolariak, errenteriarra zen bera, ere, Josep Antoni bezala, eta aurkeztu zuen eskazarren kontrako bertso sorta bat, irabazi eta argitaratu egin zituzten.
Eta Josep Antonik horrela erantzun zion. Enuen bada pentsamenturik zuri bertsua jartzeko, baina lagunak esan didate isilik ez egoteko. Motiborikan ez dugu eman zu horrela mintzatzeko, ez diran gauzak esan dituztu tina da minberatzeko. Ibai Zabalen sari txiki bat irabazteagatikan, gogora etorri zaizun guztia esan dezu gugatikan. Nik esan behar banun munduan, zaude gaur guregatikan, zuzendatzeko sendagarririk etzan inungo botikan. Bueno, bi Mozart dazkauia da, Mozart emakumea, Mozart gizona, eta baten falta zaigu. Mozart beltza adibidez. Ara, baita. Mozart beltare badu. Bai, Josef Bologne, musikariari esaten zaio Mozart beltza, eta ikusiko dugunez, ez izen oso desegokia da. Bai, zeba, ia ba. Bueno, honekin ere biografia txikitxo bat egingo dugu, ez? Bere jatorria ikusteko. Josep Bologne, esan bezala, Chevalier de Saint-Georges edo Sanjurriko zalduna titulua ere ezaguna, Guadalupen jaio zen, 1755, beraz Mozart baino 11 urte zaharragoa, orduan zaharragoa izan. Zen Mozart. Arreba baino 6 urte zaharragoa eta anaia, ez, baino 11 urte zaharragoa. Orduan ja zaharragoa izan da, ez, ez Mozart beltza ditzea nahiko arraroa da. Esan bezala Guadalupen jaio zen, beraz Karibe itsasoko irla batean, baina Frantziako erresuma zen orduan. Eta hil, Frantziako errepublikan hilko zen 53 urte geroago. Aita zuen Georges Bologne, de Saint-Georges, behar Saint-Georgeseko zalduna, aberatsa zen, Guadalupen hazienda handien jabea, eta ama aitaren esklabo bat, Nanon, Afrikar jatorrikoa. Beraz, mulatua zen, orduan, zehatz jarrita... Koloretan... Bai, Mozart beltza... mulatua, ezatekotan. Txikitatik Parisen bizi izan zen, Guadalupetik familia guztiarekin ara joan da, eta goi mailako heziketa jaso zuen, eta hainbat arlotan nabarmendu zen, esaterako eskrima txapelduna izan zen, gaztetatik, biolin jole trebea, orkesta zuzendariari izan zen, eta kompositorea. Eta John Adams Estatu Batuetako bigarrenen presidentea zen, eta berak hala deskribatu zuen. Europako gizonik trebeena ekitazioan, tiroan, eskriman, dantzan eta musikan. Templau pizkat, ez? Eta Europako kukirik onenak egiten zituen bere labean, eta... Ez dakit, baina, komposiziotan, nolakoa zen ikusteko bintzat, hemen jarriko dugu bere lan bat. Eta hori dena bera bakarra jotzen zuen batera? Ez, biolina bai, baina ez orkesta osoak. Berak zuzendutako orkestak ere, jozezakeen. Agintzen zuen, orda. Erreberentzia bat egiteko gogoa sartu zaitu la musika. Entzun da. Kontua da, Frantziako irautzaren ondoren, irauttzaileekin bat egin zuela, aurrez erregaren eskutik aitaren zaldun titulua jaso arren, eta Errepublika Jaioberriaren ejerzitoko koronelare izan zen. Bere izena zeraman erregimentuaren buru izan zen, eta besteak beste Prusiarren aurka borrokatu zen. Baina esan beharra dago erregimendu hori soldadu beltzez osatuta zegoela. Zergatik? Bologne barkatu beltza zenez, edo mulatoa, ezin zuen soldadu txurien gainetik egon. Jode gure Malkon nixarekin, Osea, soldadu txuriak akatzen ere ona zen. Bai. Baina hori ere, ez? Beltz edo txuria ez izatearen arazoa beste arlotan ere gertatu zitzaion. Maitale asko izan omen zituen, ze hori, gauza denetan ona izanteaz gain guapoa eta seduktorea omen zen.
Baina, claro, bere maila sozialeko emakumeentzat, goi mailako emakumeentzat, pentsa ezina zen mulatu batekin ezkontzea. Claro. Zan nahi duzu emakume askorekin txortan egiten zuela, baina eskondu behar gabe, ez? Hori da. Ai gaixua, beltzaz den gure Mozart beltza. Kotxagoa. Beste adibide bat. 1775 musikako Herrera Akademiako zuzendari izateko proposatu zuten, baina hainbat musikarik esan zuten ez zutela mulatu baten agindurik onartuko, literalki, eta azkenean baita hautagaitza bertan behera geratu zen. Ja. Baina, Zergatikote. bai, salbuespen bat ere izan zen, bere azal kolorea kontuan izan ez zuena, eta gezurra badirudi ere monarkiatik etorri zen, salbuespen hori. Eta berez, Josefek ezin zuen aitaren zaldun titulua hartu, Frantzian Code Noir delakoa indarrean zegoelako, ez? Eta hori, kode beltzorren horretan oinarrituta, hori, txuria etzen inork ezin zuen, ez? Titulo nobilerorik hartu. Bai. Luis Amausgarrenak erabaki zuen kodeari jaramonik ez egitea eta titulua ematea. Badakizu absolutismoaren gauzak. Bueno, edo aipatu duzu emakume askokin egon zela, edo agian ez da guzti zuzena. Eta emakumez gain, pues bueno, ja, hain ireki eta hain ona zenez, monarkiaren monarkia ere daztatuko zuen. Bai, ez dakit, bere zaldun doainak, erakutsiko zizkion. Ekitazio doainak. Eta esgrima. Bai. Kontua da, Mozartek eta Bolognek elkarrek ezagutu zuten? Ziur aski bai. Ez dago froga garbirik, baina kontua da 1778an Mozart Parisen egon zela, aldi batez, hilabete batzutan, martxotik irailera, eta bisitaldi hortan Sikingen kondearen etxean geratu zen, eta nortzegoen garai hortan hor bizitzen? Nor? Jauregi hortan? Josef Bologne. Beraz, jauregi berean, ez? Jauregi handia izan da ere, pasilloetan koizituko zuten, eta ziurrenik elkar ezagutu zuten, eta elkarren konposizioak ere entzungo zituzten. Eta, zehazki, Mozart bienera itzuli izenean, konposatu zuen lehen pieza hauxe izan zen. Ez alda lehen entzun dugun berdina. Ez, baina izan diteke. Hau da, ez? Batak bestearen eragina baldin badauka. Adituen esanetan, nire belarriaren arabera ez, esango dizut, baina adituen esanetan, obra honen pasarte batzutan erregistro altuenetara iritsi eta bat-batean modu dramatikoan behera egiten da. Hori Bolognen lanen ezaugarria omen da. Eta ordura arte Mozarten lanean agertu etzen ezaugarria. Beraz, horregatik uste dute Bolognek Mozarten lanean eragina izan zuela, eta ez alderantziz. Orduan, zuzenago galitzateke Mozarti Bologne txuria esatea, eta ez alderantziz. Ja. Agian Amadeusen beltza, ere izan ziteken. Ez dakit, kontua da, ikusi dugun bezala, arreba izan zuen, eredu eta irakasle, eta Bolognenen eragina ere izan zuen, baina azkenean Amadeusek, hau da, jainkoak maitatuak soilik lortu zuen ospea eta aitortza, ondo merezitako ospea eta aitortza, baina berak bakarrik lortu zuen. Eta agian izango da, jainkoak gutxiago maite dituelako emakumeak eta beltzak. Emakumeak, beltza, mulatoa, transaz, gehia, lesbiana, komunista, laiko paganoak, beste jainko faltsuen jarraitzaile guztiak, bai, barrike. Bai, hori da.